Erosoago eta seguruago sentitzeko, Osakidetzan badaukagu ikur bat, euskaraz komunikatu nahi duten erabiltzaileak eta profesionalak identifikatzeko. Identifikagarria hainbat euskarritan ikus daiteke. Lepokoa. Mahai gaineko errotuloa. Pina. Leihatilako identifikatzailea. Nik euskaraz hartatu zaitzaket. Nahi baduzu, nirekin euskaraz. Gurekin ere bai. Zure eskubidea da. Sistema horren bidez, Osakidetzak euskararen erabilera areagotu nahi du profesionalen eta erabiltzaileen artean, baina, batez ere, kalitatezko osasun arretarako eredu bat sustatu nahi du. Pertsona ardatz duena, eta harekin modu hurbil, empatiko, argi eta seguruan komunikatzeko helburua duena.